Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon martxoaren 23ko saio honetara. Ostirala da dagoeneko eta ostiralero estreinaldiak daude zineman eta horregatik gaur Arantzaibarrarekin egoteko aukera izango dugu eta berak kontatuko digu ze nolako estreinaldiak izango ditugun asteburu honetan. Baina hori saioaren amaieran, aurretik betiko edukiak izango ditugu haien artean Izaskun Artigasen erreportaia. Burlatako aurrekontu partartzailearen ingurukoa izango da gaurkoa eta gero ikusiko dugu. Eta gero kiriketan Euskaraldia proiektua aurkeztu egin zuten Iruñean orain dela bi aste, gogoratuko duzue hemen behin baino gehiagotan horren inguruko elkarrizketak egin ditugu, 11 egunetan zehar euskeraz bizitzeko ekimena da, eta ez bazeneki zuten, ba, orain gehiago jakiteko edo ezagutzeko aukera izango duzue kiriketan atalean. Has gaitezen orduan gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1889 urtean gertatu zen Estatu Batuetan. Okei, adostasuna adierazteko okei, all correct, laburduraren lehendabiziko erabilera erregistratu egin zen. Konkretuki, Boston Morning Post egunkarian izan zen. Dena den, badaude teoria batzuk esaten dutenak, herrialde horretako Estatu Batuetako independentzia lortzeko guduaren testu inguruan, bajak ez zeudela adierazteko balio zuela, zero killed edo zero hildako esanez. Laburdura izango zela. 2005. Urtera salto egingo dugu orain, bigarren efemeridean, eta Espainian gertatutako zerbait azaltzeko. Guadalajarako udalak, Franco eta Primo de Rivera diktadoren estatuak erretiratu zituen. Pasa ezagun gaurko titularrak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hori dira gaurko egunak kontzeptu lerroburuak. Martxoak 23 ditu gaur, albisteekin asteko Miren Zabaletaren eta gainontzeko hiruen atxiloketak salatu dituzte Iruñan egindako elkarretaratzean. Belen González, Miguel Valero, Rumen Albiar, terrorismo gogoratzea leporatzen diete. Eta albiste honek lotuta, azterteko atxiloketak salatzeko agiri bat adostu dute, Nafarroako EH Bilduk, Aldugu Kositore batek, eta Ela eta Lan Zibi. Mugimendu feministak eta pentsionisten aldarrikapenek tokia izango dute Iruñan ospatuko den aberri egunean, eta hezkuntzan irakaskuntzako 9 sindikatuek hezkuntza itunaren negoziazioen eteta salatzen jarraitzen dute, gaur goizean elkarretaratzea egin dute, kalitatezko irakaskuntza publikoaren alde murrizketarik ez ituna orain lelopean. Euskararen ofizialtasunaren alde eraru batean kalera ateratzeko dei egitu Euskal Herrian Euskarazek, biharko manifestazioa eta Euskararen egoera solastera etorri da Xaloa Telebistara Urko Aierbe. Eta albiste gehiago dizkigu gaurko egunak, etxebizitza eskubide subjektibo bihurtu nahi du Nafarroako gobernuak. Atzo aurkeztu zuen gobernuak 2018-2028 eperako etxebizitza plana. Etxebizitzen irisgarritasuna, ekipamenduak, mugikortasunaren azterketa eta jarduera ekonomikoaren bultzada dira zabalguneko plan bereziaren ardatzaren. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, Gas Natural Fenosa Fundazioaren artikara ikidearen museoak ikoiztutako Simon Norfolkeren genozidioa paisaia memoria argazki erakusketa aurkeztu duteko goizan. Guazen orain gaurko egunkarietako azalekin eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Herri Batasun hautagaitza Turul inbestitzearen kontra azaldu da eta Kataluniako prozesu independentistaren amaiera adierazi du. Azaleko argazkian Javier Etaio eta Usua López Nafarrak Antartikaren mapa batekin ikusi daitezke. Azpian urrengo izenburua ageri da. Bi Nafar hegoaldearen hegoaldean. Diario de Noticias egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, Herri Batasun hautagaitzak gaur Jarena epaiak deitutako Turulen inbestidura blokeatzen du.
Beherago azaleko irudian, furgoi polizial bat ageri da saltoki enpresaren ondoan. Azpian izenburu hau dago. Zerga agentzia saltoki ikertzen ari da diru beltzean ustezko kobratzeak egin izanagatik. Gara egunkarian, Goikaldean Lerroburu nagusian, pentsiodunek PNV-ri eta PSE-ri hipokresia eta itxurakeria leporatzen diete. Azaleko argazkian Carles Riera agertzen da eta eskuinean urrengo titularra irakurri daiteke. Herri Batasun hautagaitzak Turuli bidea izten dio Gorenera joan baino ordu batzuk lehenago. Komunikabide Euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da Berriagunkarian daukaguna. Azaleko argazkian ere Katalunian izandako gertaerari erreferentzia egiten zaio ezintasun baten kronika izenburuarekin. Beherago Lerroburu nagusian LGTBI kolektiboa psikiatria gaietan agertzea aldatu du Osakidetzak. Eta ezkerrean beste gainontzeko berriak ditugu hasteko, asteartean aurkeztuko dute estatus berriaren oinarrizko txostena. Horren azpian emakumeak salerosteko sare bat desegin dute Bizkaian eta Nafarroan. Eskuinean alboan pentsioak 1.080 eurora arte osatzea baztertu du Eusko Legebiltzarrak eta azpian funtzio publikoaren alde egin dute 3.500 lagunek Baionako kaleetan. Euskal Herri Erretiko webgunearekin amaituko dugu. Lehenengo berrian, Marabillas gaztetzea soilik agindu judizialarekin ustuko dutela esan du Kultura Kontseilariak. Eskuinean alboan laguntzak martxan nazioarteko mugikortasun programetan parte hartzen duten ikasleentzat. Beherago ezkerrean jarraituz, Zabaletaren eta gainontzeko hiruen atxiloketa salatu dute. Eta azkenik, 11. mikroipuin lehiaketan 64 zentroko 1056 ikaslek hartu dute parte. Ea zen olako agenda dugun gaur eta asteburuan. Gaur eta igandera arte, gaur arratsaldeko 5etan, Baluarte Jauregian Expo Family Feriaren bigarren edizioa emango da. 0-12 hilabeteetako umeentzat da, eta baita bere familiarentzat ere, eta sarrerak 2 euro balio du. Gaur ere arratsaldeko 8etan San Jorge Zibiboxean begiradak kultura garaikidearen zikloa jarraitu egingo du, gaur ikuskizun, euskarazko ikuskizun batekin. Aske zu, aske ni izenburua du, eta arratsaldeko 8etan izango da sarrera librearekin, baina gonbidapena erretiratu beharra dago aldez aurretik. Gaur ere arratsaldeko 7etan Burlatako Kulturetxean ekitaldi gastronomikoa. Ezagutu eta dastatu Lodosako Pikilloko piperra, sarrerak 5 euro balio du. Gaur gaueko 9etan Noengo Zentru Kulturalean antzerki bat, Salir de Cuentas a los 50, sarrerak 6 euro balio du. Bihar arratsaldeko 8etan Zentral Kafe antzokian Bendeta musika taldea ikusteko azkenengo aukera izango duzue. Sarrerak 13 euro balio. Ordu bat geroago, gaueko 9etan Burlatako Kulturetxean Rosendok kontzertua eskainiko du. Sarrerak 25 euro balio du. La luna y el sol naciente. Zerua oso lainotxo agertuko da, prezipitazio txiki egingo du noiz behinka ertaina, probabilitate handikoarekin goizean. Eguna bukaeran prezipitazio txikia egingo du, mendebalo osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da,
hego-mendebaldekoa nagusi izanik. Eguna amaieran haizea indarra hartuko du, temperatura maksimoa gutxi igoko dira. Larunbatan zerua lainotsu egongo da, prezipitazio txiki ertaina egingo du ugariago eta maizago egunaren bigarren partean. Mendebal osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Goizean hego mendebaldekoa nagusituko da eta eguerditik aurrera ipar mendebaldekoa. Temperatura minimoak gutxi igoko dira. Igandean haizeak ahultzera egingo du, baina oraindik ere zakar ibiliko da, batez ere kostaldean eta Ebroibarrean. Euri kontuekin jarraituko dugu eta zaparrada botako ditu, maizago ipar isurialdean, egunaren amaieran atertzera egingo du. Elur maila 1000 metro inguruan geratuko da. Temperaturan aldaketan dirik ez, ez da izanen eta maksimoak 10 eta 12 gradu artean ibiliko dira. Egin dezagun aurrera Iruñerriko albisteak ikusiz. Ea zer dugu zizur nagusian. 2018 urteari dagokion ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga eta pasabide tasa ordaintzeko epea irekita dago eta apirilaren 16an bukatuko da. Informazio guztia zizur nagusiko udalaren webgunean aurkitu daiteke. Bestalde apirilaren batera arte, herritarren parte hartzearen ordenantzaren erakusketa publikoa egiten ari dira zizur nagusian. Eta ekarpenak egin ahal dira ere, participación gidoi partaidetza abildua zizurnagusia.eus elbidean. Informazio guztia ere udalaren webgunean, zizur nagusiko udalaren webgunean aurkitu daiteke. Atarrabiarekin jarraituko dugu. Markitet kirol instalazioetan barrera arkitektonikoak kentzeko eta igogailua jartzeko obrak egingo dira eta parte hartzeko edo proposamenak egiteko edo aurkezteko epea apirilaren 3an amaituko da. Obrak 2017-2019 urteen arteko inbertsio lokalen planean sartzen dira. Honen harira klimatizazio sistema aldaketa dela eta apirilaren 3an, 4an eta 5an Atarrabiako igerileku estalia itxita egongo da. D ereduko ikasleentzat egokiak diren udaleku zerrenda bat sortu dute Nafarroako euskera zerbitzuek. Eta Atarrabiaren kasuan, haurrek kanpalekuetan parte hartu ondoren udalekuetan, udalak matrikularen zati bat ordaintzen lagunduko du. Diru laguntza hauek eskatzeko epea iraia izango da eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke dagoeneko. Obren zerbitzurako lorezain ofizial bezala lan egiteko aldi baterako zerrendak osatzeko edo betetzeko deialdia eginda eta inskribatzeko epea martxoaren 27an bukatuko da. Informazio guztia Atarrabiako udalaren webgunean zintzilikatuta dago. Eta amaitzeko Iruñean berri hauek ditugu. Asteko etxe bizitzen irisgarritasuna, ekipamenduak, mugikortasunaren azterketa eta baita jarduera ekonomikoaren sustapena ere. Horiek dira Zabalguneko plan bereziaren berrikuspenaren ardatz nagusiak. Martxoaren 24tik apirilaren 8ra bitarte Iruñean 28 bisita gidatu egingo dira. Hirian zehar izango dira batzuk, eta beste batzuk fortifikazio ondasunen inguruan. Informazio guztia ere udalaren webgunean aurkitu daiteke. Hiriarte kulturgaraikideko zentrua koordinatzeko aldi baterako lanpostuaren zerrendak betetzeko edo osatzeko deialdia eginda ere Iruñean. Interesatuek apirilaren 3ra arte aurkezteko aukera izango dute. Bestalde, Teatro Gorakada antzerki konpainiak euskarazko ipuin klasikoak berrasmatuko ditu larun bat honetan bihar txontxongiloak baliatuta. Mendillorriko zibiboxean izango da, eguerdiko 12etan eta gero errepikatu egingo da arratsaldeko 6etan. Sarrerak 3 euro balio du.
Larun batean ere, bihar arratsaldeko 8:30etatik 9 gaueko 9:30etara arte Iruñeak bere eraikin eta monumentu publiko nagusien argiak itzaliko ditu. Planetaren aldeko orduan izango da, ordu horretan parte hartuz ere Iruñeak ere, nazioarteko ordua da. Apirilaren 30ean Iruñeako 11. Nazioarteko poesia sarian parte hartzeko aukera izango da. Obrak euskeraz eta gazteleraz aurkeztu daitezke. Asteburu honetan haragia eta transgenikoen inguruko eztabaida izango da Gazteriaren etxean Greenpeace erakundearen eskutik. Sarrera librea izango da, baina aldez aurretik han bertan goinbidapena erretiratu behar da aforo kontuak direla eta. Izaskun Artigasen gaurko erreportaiarekin jarraitu dugu eta gaurko gaia burlatako aurrekontu parte hartzaileak dira. Berta Arizkun naiz eta naiz burlatako alkateordea. Aurrekontu parte hartzaileak aurrekontuetan diru sati bat da, ez? Eta diru hoiekin nahi duguna da herritarren kezkak eta nahiak jakitea, ez? Eta horregatik diru hori, ez? Diru horrekin jendearen nahia egingo dugu, ez? Lehenengo fasean proposamenak aurkezten dira. Bigarren fase batean hirigintza batzordeak erabakitzen du zeintzuk pasako dira bosketarako eta hirugarren fasean bosketa fasea, ez? Izango da. Martxoaren 30ean bukatuko da lehenengo fasea, gero apirilean pasako da hirigintza batzordera eta bosketa fasea izango da ekainean. Hasiko da ja egiteko fasea uda pasata gero. Gobernuan gauden taldek eramaten genuen gure proposamenetan, ez? Eta horregatik hasi ginen egiten. Pasaden urtean izan zen gainera lehenengo urtean, ez? Egin genuela eta sartu genuen partida bat 75.000 eurokoa. Eta, bueno, egia esan oso pozik gelditu ginen, ez? 25 proiektu aurkeztu ziren. 25 proiektu horietatik 8 pasatu ziren azken fasera, ez? Eta azkenean irabazi zuena izan zen aur parke bat, Burlatako aur parke bat estaltzea, ez? Eta, aurten ere aurrekontuetan beste partida bat sartu dugu, kopuru bera, pasaren urteko kopuru bera. Eta, martxoaren 5ean hasi zen proiektuak aurkezteko epea. Egia esan, pasaren urtean harritu ginen, ez? Erantzunarekin, ez? Lehendabiziko urtea izan ez, erantzuna oso polita izan zen. Aurten flojoago izaten ari da, proposa orain lehenengo fasean gaude, ez? Baina, horrein aste bat faltatzen da eta nik espero dut hemendik aurrera, hemendik bukaraino jendeak animatzea, ez?
eta gainera pasaren urtean proposatu ziren gauza batzuk egiten ari gara edo egiten dugu. Adibideren bat, ba, adibidez parkean dauden komunak adezentatzea, ez? Hori adibidez eskatu zuten eta hori egin genuen. Bai, bai, ze batzutan jendeak proposatzen dituen gauzak ongi daude. Eta igual hemendik ez guk ez dugu ikusten, ez? Beharrezkoak direla edo hain beharrezkoak direla, ez? Eta, ba, bueno, prozesu hauetan ba, ikusten dugu ba, zeintzuk diren ba, jendearen kezkak. Eta, ba, bai, oso guretzat oso importantea da hori jakitea. Bai aurkeztu ziren batzuk ez zirela gure eskumenekoak, ez? Baina ez, gehienak ziren ba, proposamen ba, zake, beharrezkoak. Bai. Desberdinak izan ziren, eh? Batzuk igual bai, bai baina... Baina aurkeztu ziren ba, ordenadoreak jartzeko nola da? Helduen zentroan. Ordenagailua jartzeko haiek erabiltzeko, ez? Adibidez. Eta beste aldetik ere, ba, gimnasia egiteko tresnak helduentzat ere, ez? Osea, gauza oso desberdinak aurkeztu ziren. Claro, lehenengo ikusi behar da ze proiektuak diren, ez? Egingarriak izango ba badira, ba igual bai biak egin daiteke, ez? Baina momentuz ez dakigu ze aurkeztuko den. Bueno, nik uste esperientzia oso polita da eta espero dut urrengo legislaturan ere ba jarraitzea, ez? Prozesu honekin. Ez bakarrik bi urte hauetan, ez? Edo bi urte eta urrengoan, ez? Nik espero dut ba jarraitzea. Nik uste dut baietz. Nik uste dut jendeak parte hartu behar du, ez? Udal proiektuetan, udal erabakietan eta oso importantea da. Ba, bueno, bando bat egin zen espreski honetarako portaletan jarri zen. Udal informazio aldezkarian ere agertu da artikulutxo bat eta, bueno, informazio guztia web orrian dago jendeak eskuratzeko. Administrari kontablea behar da Iruñan, 15 ordu astean goizez hilabetean 660 euro gordinak, kurrikuluna bidali info@zanmariaasesores.com elbidera. Matematika, fizika, kimika irakaslea behar da Sarrigurenen astean, 18 ordu terdi astelenetik ostegunera. Interesatua bidali kurrikulunak info@akademialemon.es elbidera. Bezeroen arreta lanetarako bi langile behar dira Leroi Merlinen astelenetik ostiralera astean 30 ordu, urteko soldata 14.700 euro. Interesatua bidali kurrikulunak
sara.olasagarre@leroymerlin.es helbidera. Osasun larrialdi zerbitzu lanetarako bi langile behar dira lanaldi erdian asteburuetan Iruñan, kurrikuluna bidali info@dianabarra.es helbidera. Altzari muntaketarako langile autonomoa behar da arren, kurrikuluna bidali info@endiconsulting.com helbidera. Erronkariko udalak idazkari kontu hartzailea kontratatuko du, lanaren oinarriak Erronkariko udalean edo Agoitzeko enplegu bulegoan. Eskaerak aurkeztu behar dira martxoaren 6a baino lehen. 0-3 urte arteko aurrekin lan egiteko ezitzailea behar da uharten lanaldi osorako, goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali zuennosuarte@gmail.com helbidera. 0-3 urte arteko aurren zentroan garbiketa lanetarako persona behar da. Lanaldi erdian, goizez edo arratsaldez. Kurrikuluna bidali zuennosuarte@gmail.com helbidera. Eraikuntza enpresa batek administraria behar du Iruñan, lanaldi osorako kurrikuluna bidali reformasiru.sl@gmail.com helbidera. Sukalde laguntzailea behar da Barainainen, ostegunetik igandera bitarte, kurrikuluna bidali sukaldaria.barainain@gmail.com helbidera. Langile kudeaketarako administraria behar da lanaldi osorako, ordutegia goizeko 8tik ordubitara eta arratsaldez 3etatik 5tak eta 4etara, kurrikuluna bidali recursoshumanos@uagn.es helbidera. Adin txikiko umeekin lan egiteko psikologo klinikoa behar da Iruñan, lanaldi osorako, ordutegia goizeko 7:30tik 3etara. Kurrikuluna bidali seleccionpersonal@gmail.com helbidera. Xaloa Telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.